Kormairugarren domekia ospatzen dugu. Lehazten gara irakurgaiak heriotza dela, eta heriotzaren gaia agertzen da. Eta non sortzen da, mundure ez jangoikoak gure dagoelako, ez diabloak bultzau dagoelako. Eta ez edo ze gauzagaitik ez, jangoikoak ez dago gure, baina azkenean inbidia sartu zen heriotza munduan. Eta arena diran goza. Eta iretsa sartzen denean ezin dugu salmoan esatzen duguna ondoi. Guratu zaitut jauna, honik ataran zulako. Hauze da gurako geunkela, baina ez da gertatzen dana. Goratu behar dugu jauna, honik ataran zulako, baina batzutan ez dakigu, ez dugu ikusten. Hobeto esan da, ez dugu ikusten jangoikoaren presentzia. Eta hau da, aulesiak ibiltzen garenean, eta segura, bigarreneko gaian oso argi esaten duzkune da. Asko batu ebanak ez eukan larregirik, ez da gitxi batu ebanak ere gitxi egirik. Guri dagokiguna da batzea, eta batzerakoan ikusten dugu nola bizi behar dugu momentu bakoitzean. Indarra garenean laguntza emoten. Eta ulizian ibiltzen garenien, laguntza emoten begi guri dagokigu. Eta guri dagokigu laguntza emotea, Jesukristok egin eman moduan. Jesukristok egiten dau ukitu. Ukitzen dau, berartzen dau gure minek, gure penak, eta hartu eta barrizten dau be, gure penak eta gure minek mundura osasuna izateko eta almartasuna izateko. Hoi jainko, seme alabatzat hartu gaituzu maitasunez, eta argiaren seme alaba egin gaituzu, egizu. Ez gaizala inguratu guzurrean ilunpeak, eta bizi gaitezela beti zure egiaren argi edarrean. Eukaristiaren hasieko otoitzonek gure bateora garamatza. Adizinoaren graziatik egun horretan jangoikoaren seme alaba bihurten baikara. Errealidade horretan mugitutzen gara eta are bere gehiago gogoratzeko. Horrek argiaren seme alaba gaituela esaten duzku. Kandela motaren bate hori bi erreferentzia egiten jako. Zuen seme alaba Kristok argituta argiaren seme alaba bezala ibili daitezela beti. Ibiltxorrak erunpetan erorteko tentazioa eroan gaitzake. Une batzuetan horregatik arrisku hori existitzen dela gogoratzen duzku. Eta jangoikoaren bidea hartuz bakarrik ez gara eroriko. Otoitza. Joan 14. kapitularaino eroatzen gaiztu, evangelioan egiaren dizdirari erreferentziara ginez amaitzen da. Egia bete Kristoren mantentzen garala besterik ez da. Hori da egiaren benetako dizdira. Jainko sakramentu ezaugarrien bidez, bere betera eroaten duzu gure erospena. Egizu guztion zerbitzuak gai egin gaizala zure oi santuak hartzeko. Gure misalean aurreko edizioan otoitzau askoz politxagoa izan zen. Askoz errezago lertzekoa zen. Gaurko enetan, gehiago gostatzen jaku. Zerbitzari izatetik igaro gara ministerioain zain argia. Ezaugarrien bidez eta gure zerbitzua. Horrek esan nahi da gure zerbitzutik ikusten behar dugule gure bizitza. Jainkoak gatzen duzku jasaeraren parte izan baitak ez. Horregatik, zerbitzuaren berba oso argi ipini behar dugu. Eta zehatz argitu behar dugu, gure bizitzabe doain moduan agertzen dela. Guri be, Kristoren sakramentuaren presentzia izango gara. Eta ogile eta ardoaren doai batera gure kristinau bizitzabe doain moduan ipintzen dugu jangoikoaren eskuetan. Dakigu zure almena mundiaren egintza dana gizak hilkorrei jainkozko zure laguntza motea. Eta gure izate hilkorretik ataratzea atanbe. Osabide holan gizon baten bidez galdua ziranak, beste gizon baten bidez izan ziran salbatuak. Zu Kristo gure jaunaren bidartez. Hau da domekako 3. prefazioa. Autortzea eta eskertzea kristainoak maizago egin behar dugun zerbait da. Hau da, jangoikoak gure bizitzan eta zorkuntzan dagoen presentzia autortzeko gai izatea. Hori gerta daiten onartu behar dugu askotan, gure leialtasuna kolotkan jartzen dela. Gure ustez izan behar ditugun emaitzak ez ditugulako ikusten.
Hau da, gure buraizkizatasunak arazoak sortitzatekeela. Eta jaunak leialak izatea eskatzen duzku. Askotan esaten saiatzen nasan bezala. Leialtasuna, guretzat importantena da, filialak eta leialak izatea. Jaungoikoaren gorputza Kristo bera bihurriko erremedioa agertzen da, guretzat. Bidea erakusten duzku eta gainera jainkoak gure zalantzat eta huts egiten aurrean dagoen errukia erakusten duzku. Kristo bere bizitzan lagun zituenekin egin zuen bezala. Pekatutik datoren hondamendia gure salbazioaren berpizkundea da. Non gainera grazia gainabandoa dan pekaturen gainen horixe. Baita danok gure bizitzan onartu behar dugun deia. Opai santuak bizi barritua ezala jauna. Baitasunean beti zugaz bat eginik, beti irango daen frutuak emon daiguzan. Beste toiz bat, mesaliburuen edizinotik batetik bestera aldatu egin dauala. Jasotako eskaintzak piztuteko deskuzuna funtsesko biezka agertzen dira. Baita birbista horretan frutuak emotea ahalbidetu deuskunbe. Oso polita da ikustea sortu zaretik emon deuskuen eskaintza. Modu horretan aurkeztu dugula jasoten dugun gero gorputz eta odolaren jangoikoa bihurtute. Jasoten dugun elikagai hori, da munduaren, beste Kristoren jasoten duguna. Bihurten gaituen bakarra, elikagai gure barruen bihurtzen dagoen bakarra. Jangokoen maitetasunean gugan ematen dan batasun horrek eroan. Behar gaitu maitasun honen frutuak izatea. Batzuk bat, beste batzuk 10, beste batzuk 50 edo ahont edo, bakotsak emon dezaken neurrien, baina azkar desagertzen ez dira, frutuak izan behar dira. Eta frutu horiek irauntzeko, jaungoikoaren bihotzetik sortu behar dira. Jaungoikoaren maitasunen erditik sortu behar dira.